Pasaden astean jazotako gertakari baten harira, deitu bada ere gaurko elkarretaratzea, gaur hemen ez soilik eraso matxistak, edozein eraso mota salatzea nahiko genuke. Giza eskubideen urraketa oro, izan indarkeria fisikoa, arrazakeria, emakumeen aurkako diskriminazioa eta beste hainbat salatzen ditugu. Gure herrian izan berri den erasoa ez da gauza puntuala. Gizarte eredu honen adierazle argia da. Nerabeen arteko liskar soil batetik haratago, ia oharkabe datorkigun arazo kolektibo baten aurrean gaudela deritzogu. Gazteen arteko indarkeria ez da gure arazoen lehen lerroan izan orain arte. Baina jakitun gara, gero eta gehiago direla horrelako kasuak bai ikastetxeetan, bai famili giroan, eta baita horietatik kanpo ere. Giza eskubideen urraketa oro aztertuz, urte hasieran, udal gobernuak emakumeen aurkako biolentziarekin kezkatuta, gure herriko errealitate ezagutzeko azterketa bat egiteko pausoak eman ditu. Eta aitortzen dizuegu, kezka jaso ditugula beronen azterketa honen emaitzak. Emakumeen aurkako biolentzia ere estrukturala da eta bere sustatzaileak ditu. Indarkeria sexistak emakume eta gizonen arteko botere harremanetan du jatorria eta botere harreman hauek mantentzera edo indartzera dator. Arazoa egiturazkoa da. Indarkeria sexista sistema oso batek eusten eta ahalbidetzen baitu. Patriarkatuaren adierazlerik larriena da izebergaren punta. Eta hortaz, erasoak ez dira gertaera isolatuak. Gauzak aldatzen ari direla saltzen saiatzen badira ere, gaur oraindik emakumeak erasotuak izateko biktima erraza dira. Indarkeriaren prebentzioan egin behar da bereziki ahalegina. Neskamutilak, emakumeak eta gizonak askatasunean eta berdintasunean heziko dituen hezkuntza sustatu behar da. Eta bide horretan, esparru ezberdinetako aditu eta herritarrekin eztabaida sakon bat egiteko beharra ikusten dugu. Zer gizarte eredu nahi dugu gure herrian? Zer balore nahi ditugu? Era berean, ezinbestekoa da emakumeon boteretzea eta herritarren arteko babes sareak sustatzeko neurriak martxan jartzea. Emakumeen biktima papera bultzatu ordez. Emakumeak beraien ekintzen eta beraien buruen jabe izateko indartu behar dira, eta indarkeria egoerei aurre egin. Egoera hauek ondo kudeatzen jakin dezagun etorkizunean ere. Emakumeon eta herritarren arteko babes sareak sortzea garrantzitsua da, bakardade sensazioari eta babesgabetasun egoerei aurre egiteko. Herritarron inplikazio aktiboa ezinbestekoa da, edozein eraso mota dela ere ekiditeko. Beldurrik gabe salatzea eta behar diren neurriak hartu araztea dagokien erakunde publiko. Erakunde publikoek berriz, arazo larri hauei erantzuteko prebentzio politiketan oinarritutako plan integralak diseinatu eta bete behar dituzte. Administrazio publiko bakoitzaren eskumenak zehaztea ezinbestekoa da. Indarkeriaren biktima diren emakumezko eta norbanakoen arreta koordinatua bermatuko dutenak. Erantzun horietan, salaketa jartzeko aurrebaldintzarik eskatu gabe. Eta indarkeria egoerak nozitu dituzten emakumeen eta norbanakoen boteretzea sustatuko dituen. Bilabonako herritar eta arduradun politiko guztioi zer pentsa eman beharko liguke egun argiz herriko kaleetan inpunitate osoz gazte batek beste bat erasotu duela jakitean. Ez baita kasu puntuala, ez eraso soila, ez baita delikuentzia episodio soil bat. Amasa Bilabonako udal gobernuak tolerantzia zero agertuko du eta erasotzaileen eta bere konplize guztien jarrera kondarraren aurrean. Emakumeak eta erasotu oro erresistentziatik autodefensara deitzen ditugu. Ezin du erasotzaileak egun duen inpunitatea izan. Erasorik ez, erantzurik gabe.